Prestaldeu. Koktela do, ia bukatzeko zorin, baina pentsatu dut igual, kepak ondo lagundu goitela nahi hau. Oso ondo, bale. Hola, koktelero tankera ikusi joan Nik ez dakit pa, Barrara gertatuko gara. Nereat igual esate zuen da beida. Beida, Etorri. zenen olako koktelero bat nahi zen. Etorri, baitu, kepa, zu sartu barruta. Barrua. Bai, eta, bai, zu xeri hemen. Oso ondo. Baitu, hola jarriko gea. Bueno, esan deu, koktelan izena dela gozo gorria, ezta? Hortaz, beti koktelak izateu arima bat. Kaso hontan, gorria baldin ba, arima zein izango, noski, kolore gorriztan da, ez? Hau da, Granada zukua. Ze pelikula kontatzen nahi zian, produktu hain behar da, saldu, pili baki hoi ondo. Dezietzen gabe movimentu ikusteko. Ordun, Sartu hortxe. ordun, proportzio beti izangoa, Granada zukuti botatzen deunan, erdie botako deu, limoizko zukutik, eta jengibre konbutxatik. Erdilare bai. Hoi da, besten erdie edo Granadan bikoitza nahi da bezala. Alkoholik ez daga? Ez dauke alkoholik bate. Hone dauke dana sustantzi positiboak, tripak eta aktibatzen probiotiko, antiossidante, kolesterola jaiste. Batez. Ordun, hone gaina otako muntaketa kendu itetu. Ordun, nila dana pronto utziet, bestera hemen asko botako ginen. Azkeneko, zea botako dut, kombucha. Jengibre kombucha. Zer pasatzea, kombucha gaz pixka daukela. Ordun, kepa, inbezuna da, hau astindu ez, inbezu hau, ba ez dakit, ume txiki baten sehaska baliz bezala. Poliki. Xoabego. Orduan gazi punto bat edukiko Pixka. du. Gazi pixka. Garratza. Hor txistea bazan, etek limoia ikusita gontzen esateu. Nikatza, ez? Ba, iguala. Venga. Ba, ez da. Ba, hau da eten koktela. Listo. Orduan, nahi uste nahiko hau bezala, eundoko estropizio inberdeon. Eta hoen kepa, hoi da. Ondo diez bota ridikulu nutzi bernazun. Hor. Nire bai. Hor. Hor pelikula bat bazan ba. Ondo izan. Tom Cruise-en bezala inbertzin nula Bai. Koktel pelikula. Bai. Hor mostrore barrua. Bai, zapasatzean, arriskutsu xamarra loi. Bai, Bai, guri eskatzen joe PRL egiteko arriskun analizieta. Koktela nileike lertu. Bai. Hemen jende asko daulanen, da, orduan, inbitio movimentuketa pixka. Eta, aztu gabe, udara luzea deu aurretik. Hoi da lata. Kontu zorrek Hori da, bai. Hau da, suerte honeko kopa hartu zu pili. Sofanean godeu. Ez zikin dut. Ez. Venga. Bale, Hartu dut guazen, bai. Sofara. Bueno, ya zuen, Etxin, zeo gehan. Bai, atzo miruak okintzen bezala, ziozea, besti guzu, txintxiniteko. Venga, gota, poeta. Egin. Hone, Eta bukatzen zuenen, off egin. Oso ondo. Zeiru izen. Oso ondo, gustatu zait. Balekua. Hoi da. Eseri lasai. Gero arte irukote. Agur, malbadi. Eta, bueno, pratengo deu, ez? Bai. Ni beldur pixka batekin ze, nahi kombucha, ospintxua izatea. Hoizan Letizia Sabaterren guztoko, ez? Ezu. Kombucha. Fresko erritatzen da. Martxa. Ondo sartzen da. Nik uste dut zuera mardetela, oso ondo sartzen da. Itzein hau alortu. Bai, ez da? Bai. Oso zorik. Estrategia hori da, itxoin zuegola lehor-lehorreon arte, eta gero bateatzeten eozin gauzatatare, eundoko estimu izateu.